Gaur, damarekin xake mate nola ematen den ikasiko dugu. Damaren matea oso erraza da. Dama oso pieza indartsua delako. Baina erregearen laguntza behar du mate emateko. Kastelorekin bezala, albo batean eman behar da, baina orain ez da erregea beharrezkoa arara emateko. Bakarrik gero mate emateko. Hau da, lortu behar dugun posizioa. Erregeak dama babesten du, eta honek xake mate ematen du. Errege beltzak xaketik ezin duelako ihesi. Posizio honetatik hasiko gara amaiera hau ikasten. Egin behar dena, dama errege beltzatik zaldiaren saldora ustea da. Errege beltza ebostean dago, eta logikoena H8ra bidaltzea da. Hori egiteko, dama C4 mugitu behar dugu. Damak zutabea, lerroa eta diagonala kontrolatzen ditu. Eta pixkanaka bultza dezake erregea. Erregea urruntzen da H8tik, dama B5. Beti zaldi saltora utziz. Erregea E6. Gero ikusiko dugu errege beltza A8ra joaten bada zer egin behar den. Dama C5. Zaldi saltora utziz. Horrela, bidaltzen dugu poliki erregea H8ra. Erregea D7, dama B6, erregea E7, dama C6, erregea F7, dama D6, erregea G7. Beti zaldi saltotaz. Dama E6, erregea H7, dama F6, erregea G8, dama E7, erregea H8. Behin albo batean erregea eraman behar dugu ara dama laguntzeko. Ikusi errege beltzak hemen bi lauk dituela mugitzeko, eta hau garrantzitsua da. Zer gertatzen da, posizionetan berriro dama mugitzen baldin badugu, zaldi saltora. Dama F7. Errege itota. Errege beltza ez dago xaken, baina ezin da mugitu. Bere inguruko lauki guztiak metsuta daudelako. Beraz, berdinketa daukagu. Hori saihesteko, errege B2 mugitu behar da. Erregea gerturatuz, nahiko da F6ra eramaten badugu. Errege 8, errege C3, errege H8, errege D4, errege G8, errege E5, errege H8, errege F6, errege G8, eta azkenean dama G7 xake mate. Gure helburuko posizioa lortu dugu. Zer gertatzen da, A8ra joaten baldin bada errege beltza. Aldatu behar dugula matea eman nahi dugun izkina. Baina honek amaiera laburtzen du. Posizionetan errege 7 mugitzen baldin bada, dama A6 berdin zaldi saltora, erregea B8, erregea C6. Orain aldatu egin dugu izkina, baina berdin zaldi saltora uzten dugu dama. Dama B5 eta hemen errege beltzak dagoeneko bi lauki ditu. Eta bakarrik erregea gerturatzea falta zaigu. Kasu honetan, C6ra joaterekin nahiko da. Erregea 8, errege B2, erregea 7, errege C3, erregea 8, errege C4, erregea 7, errege C5, erregea 8, errege C6, erregea 7 eta dama B7 mate. Lehen bezala mate eman dugu. Eta hau izan da dena. Eskerrik asko hor egoteagatik eta hurren arte.